Gaur egun, oraindik, daudegun familiak astebururo jasan behar duten errealitatea hau ikustarazteko. Arazo hau ez delako familia batena. Arazo hau ez delako gurea, miren txingidariakena. Arazo hau euskal gizarte osoarena delako. Eta hori, erakutsi digu gaur euskal gizarteak. Gure deiari erantzun eta 400 furgonetak parte hartu dutelako. Furgo martxa honetan, azken bidaia izan dadila ozen aldarrikatzeko. Gure ustez, euskal jendarteak argi erakutsi du dispertsio egoera honekin amaitu egin behar dela. Nekatuta dagoela eta igarotzen den asteburu bakoitza egoera honekin amaitzeko galdutako aukera bat dela. Baina tamalez, hori ez dago gure esku. Hala ere, guk orain arte bezala datorren asteburuan ere gure esku dagoen guztia egingo dugu senide guztiek beraien bisitak arazo gabe egin ditzaten. Behar dutenerako hori izango gaituzte. Torri ona.